Da zu ibili zinen orduen eskolara 14 bat urtera arte edo. Eta gero hor beharren hasi zinen? Gero urte bien josten ibili nintzen. Da hori non? Amentxe, Agustinagaz. Amentxetxea. Da berak erakusteuen? Bai. Beste batzu ikasgaztean eta... Asko ibili nintzen, asko. Igual 10 gora ibili nintzen hemen... Eta zelan egiten zen den hori, egun guztietan ordu batzuk edo zelan? Bai, eskolatu urten dabe bai. Gero eskola itxin egonean, goxian ordu pare bat eta arrastien beste ordu pare bat. Txigola beran, bai. Beragaz ikizten eta erropak egiten, ja? Bai, sobreileue, edo jaleak, edo nuen izan makinerik olangori, edo hilbaneu, edo olango zeuzer... Eta egiten zen duzan erropak, ala etxerako gauzek, edo martenak? Bera kanporako ituzun erropak, kanporako jozteu zen. Hombre, berak prespunteak edo berak iteuzen, baina guri hori marka paseu edo olango... Baina ikisi zen duen gero... Zeuzer bai. Zeuek egiteko moduen edo... Noretzako beste, zeuzer defenditako beste, bai. Ze hori asko estimetan zan, ez? Ni frakape ontxe, kasi josiko nukez. Hor besterik ez da, egon behiten, edo krile da, edo olango besterik ez.